Kaixo, hemen jarraitzen dugu bi jokalditako xake mateekin. Aurreko ariketa moduan, basaldia izango da. Mugitzen duena, baina kasu honetan ez du xakerik emango. Orduan, zaldia mugituko da, erreginari laguntzeko. Nundi lagundu aldio? D-lautik, zergatik? D-lautik B-bosteko laukia kontrolatzen duelako, errege baltzari oztopatzen dio berantza joaten, hemen beltzek aukera bi bakarrik dituzte, bi mugimendu posible, bata da erregea A-bostera kartea, eta bestea B-oia B-bostera kartea, bi kasuetan B-bostera mugitu zerregina, kasu honetan B-oia jandaz xake ematen dugu, eta erregea A-bostera eraman da ere, xake matea B-bostean erreginarekin zaldiaren laguntzaz. Hurrengo ariketa. Vale. Kapaz izango da zaldi beltza xake matea defenditzeko? Ez. H-zazpira mugitzen dugu, eta zein da mehatxua? F-zazpian xake matea, xake mate. Aukera desberdina daude. Bata da zaldia mugitzea, eta aukera biditu, F-zazpira edo F-6ra, baina kasu bietan F-zazpian xake mate ematen dugu, ez ba? E-zazpira badoa ere, F-zazpian erregaren laguntzaz xake mate ematen dugu. Beste aukera zein da erregea mugitzea, baina zer gertatzen da? Zaldia defentsa gabe geratzen dela eta erreginarekin zaldia janda xake mate emango dugula. Berriz ere, zaldiak mugituko dugu leku batera, non lauki garrantzitsu bat kontrolatzen duen, eta gainera, zaldiaren mugimendu hau eta gero, beltzek izango duten mugimendu bakarra izango da errega mugitzea. Nora mugituko dugu zaldia? F-bostera oso ondo. G-zazpian xake mate ematen laguntzeko. Alfil eltsatua dago, beraz ezin dugu mugitu, eta P-oia hau errega blokeatzen du, beraz ere ezin du mugitu. Lauki hau zaldi honek kontrolatzen du, beraz jokaldi bakar hori eta gero, erreginak xake mate ematen du zaldiaren laguntzaz. Pieza pilo bat ditugu hemen, konturatu bi zaldiak bata bestea defendatzen duela, garrantzitsua izango da bai alfilak lauki guztiek kontrolatzen dituela, eta xake mate izango da dorrearekin hasitako jokaldi batekin. Xake horreman da gero, zaldi honek defendatzen du dorrea, beltzek aukera bakarra dute, eta orain, nun emango dugu xake matea, konturatu, lauki hauek alfila kontrolatzen ditu, lauki bi hauek erregeak, hau eta hau dorreak, dorrare zaldi bate, bi zaldietariko bategatik defendatua dago, nun emango du xake mate zaldi horrek? G-6ra mugituz. Berriz ere, errege
baltza oso mugimendu gutxirekin dago. Dorrak ditugu hor. Orduan, dorrekin izango da sake matea. Zer egin behar dute zuriek? Zaldiak kendu. Sake da A7ko dorrarekin. Eta orain beltzek aukera bi dituzte. Ona edo horra joatea. Berantza bagoaz, sake matea beko hilaran, bai dorra horrekin edo beste honekin. Ez barkatu. Dorra honekin ezin da izan sake matea, egon behar delako lauki hau kontrolatzen. Beraz, errega berantza badoa, C8ra eraman da dorrea sake mate izango da. Beste aukera zein zan, D6ra ekartea. Eta orain, dorre berriz ere dorre honek zazpigarren hilarako laukia kontrolatuko ditu. Bi sake mate eman ditzakegu. Bata C6an, laukia peoiarengatik kontrolatua dagoelako eta hau erregarengatik. Garrantzitsua zaldiak dorra defendatzen duela. Eta hemen ere sake mate da lauki hau zaldiak kontrolatzen duelako. Vale, erregea guztiz atrapatua dago. Eta dorreak beheko hilaran, kasu honetan lehenengo hilaran, sake eman ditzake, eta sake hori beran dago sake ematen bihurtuko da. Sake ematen dugu, ikusi dugun bezala erregea ezin da mugitu, beraz, alfila, horra, edo D batera mugitzea besterik ez du, beltzak, baina alfila janda, sake mate ematen dugu. Bale, bideoa hemen utziko dugu.